Botika etxean eskura programa pilotua da eta Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak, Arabako Foru Aldundiak eta Arabako farmazialarien elkargo ofizialak sustatua. Añanako eta Arabako mendialdeko eskualdeetan bizi diren pertsonei sendagaiak etxez etxe eramatea eta haien farmazia arreta hobetzea ditu helburu. Programa hau hiriguneko erreferentziako farmaziatik kanpo bizi diren pertsonei eta medikazioarekin laguntza behar, mugikortasun, zailtasunak, bigarren mailako mendekotasuna edo gaizki kontrolatutako patologiak dituztenentzat zuzendatu dago. Proiektu honekin medikaziorako sarbide bermatzeaz gain, arreta eta jarraipen farmakoterapeutikoa hobetzen dira pazientearen etxean. Parte hartzen duten farmaziek pazientei programa horren berri ematen diete lehen mailako arretako profesionalekin eta inplikatutako gizarte eragileekin koordinatuta. Paziente bakoitzaren tratamendu orriarekin bere medikazioa berrikusten da eta emango zaizkion sendagaiak prestatu, guztia arreta eta zaintza zorrotzarekin. Beharrezkotzat jotzen denean, dosifikazio sistema pertsonalizatuetan prestatzen da medikazioa, tratamenduarekiko atxikidura hobetu nahian. Sendagaiak prest daudela, farmazialariak etxera eramateko prozesuan hasten dira. Profesionalak beren ibilgailuekin joaten dira programari atxikitako pazienteak bizi diren herriguneetara. Botikak etxera eramateak lagundu egiten die pazientei medikazioa ezagutzen, tratamenduen eraginkortasuna erraztu eta arreta farmazeutiko integrala eskaintzen du. Proiektu honek sendagaiak etxez etxe eramateaz gain, landa inguruneko biztanleen farmazia arreta hobetu eta asistentzia eremu desberdinen arteko komunikazioa sustatzen du. Prozesu guztien atzean, profesional farmazeutiko konprometitu eta arduratsuak daude, landa inguruneko pertsonen osasuna eta ongizatea lortzeko elkarlanari lehentasuna ematen diotenak. Farmaziaren asistentzia lanaren islarik onena dira, eta horregatik konpromiso 2025 saria merezi dute Arabako farmazialarien elkargo ofizialaren eskutik. Hauek dira: Mercedes Goikoetxea Farmazia, Santikurutze Kanpesun. Naual Aduk Farmazia Langraizokan. Margarita Mosteiro Farmazia Ribabellosan. Maider Millan Farmazia Gezaltza Añanan. Isone Ruide Gordejuela Farmazia Gaubean. Marta Tendero Farmazia Bernedon.